Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Ez gara gorriz jantzi, baina urte berri txinatarra ospatzeko pres gaude. Pasaden astean hasi zen Txunjuna, txinatarrak ilargiaren urte berrian etxera itzultzeko 40 eguneko epea. Fenomeno horrek munduko urteko migrazio handiena egiten du. Izan ere, oraingo honetan Txinak 9.000 milioi bidaiako errekorra aurre ikusten du udaberriko festa bezala ezagutzen dena ospatzeko. Eman dezaiogun beraz, ongi etorria sugearen urteari. Esploradore nekatu batek zer ikus lezake tristeziaren metro kuadratu batek mugetan imoi ondo zinguraturik 2013 izan zen sugearen urte azkeneko aldiz eta esaten dute animalia bereko urteek antzekotasunak izaten dituztela. Beraz, zer gertatu zen 2013an? Ez dut ezertxo ere gogoratzen. Tirenigo, 2013an jaian tifoia Filipinetara iritsi zen. Historia modernoko zikloi tropikal bizienetako bat izan zen Asiako hego-ekialdea suntsitu zuena. 6.300 pertsona inguru hil ziren tifoiaren ondorioz. Urte hartan bertan, Rana plazako eraikina erori zen Dakan, Bangladesen. Hildako kopurua kontuan izan da, ehungintzaren munduko istripu industrialik larriena izan da. Biktima gehienak, emakumeak eta haurrak izan ziren. Ces champs au regard, un gars au crépuscule sur le quai de Ska. Je vois pas lumière, je vois pas lumière, je vois pas lumière dans leur sapis. Je crois que moi-même, je suis du père, je compte mes doigts, j'ai que ça à faire. Je mets mon son dans mes oreilles, y'a que le rap qui, y'a que le rap qui, y'a que le rap qui compte. Etzen urte honena izanez, espero dugu suge berri honek beste gauza batzuk ekartzea. Goazen beste urte batzuekin, ea kontu atseginagoak topatzen ditugun. Gaurko egunez, zer? Gaurko egunez, Eiffeltorreko lehen harria jarri zuten, 1887 zen, eta beste 2 urtez lanean aritu ziren monumentu hau eraikitzeko. 1889ko martxoaren 31an amaitu ziren ofizialki dorrearen lanak. Lehen harria jarri eta aste batzuetara 1887ko otsailaren 14an Le Temps egunkarian Eiffel jaunaren dorrearen aurkako gutun ospetsua argitaratu zuten. Arte eta literatur munduko izen handiek sinatu zuten testua. Charles Gounod konpositoreak, Guy de Maupassant idazleak, Alexander Dumas semeak, François Coppée poetak eta Garnier opera diseinatu zuen Charles Garnier arkitekto klasikoak. Urte asko pasa dira eta gutun hori ospetsua egintzen arren, Eiffel dorreak tente jarraitzen du. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent des amoureux. Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux. Barekitz ari garela, gaurko egunez 1948an Lego jolas ospetsua sortu zuten Danimarkan. Ezagutzen duzu ezta? Askotariko koloretako plastikoz kuadrilu gurutzatuak, piezak askotara konekta daitezkeen objektu horiek eraikitzeko. Berez, Lego enpresa 1932an sortu zuen Ole Kirk Christiansenek. Negozio horri depresio handiak eragin zionean, altzariak saltzeari utzi eta zur jostailuak egiten aritu zen. 2 urte geroago enpresa berriari Lego izena eman zion, Leg got ondo jolastu hitz daniarraren akronimoa. Marka oso ezaguna egin zen bertako biztanleen artean. Zurezko jostailuak metalezkoak baino eskuragarriak zirelako Bigarren Mundu Gerraren eraginez. Zurreko izpenean izandako arazo batzuen ondorioz, Ole Kirk 1940ko hamarkadan plastikozko jostailuak ekoiztera pasatzen injekzio bidezko makina moldeatzaileekin. Piet Mondrianen kuadroetan inspiratutako kolore bizietan inspiratu zen eta horrela jaio ziren gaur egun ezagutzen ditugun piezatxoak. Era Mondrian etidatora, nekinik. I'm gonna pick up the pieces and build a Lego house. If things go wrong, we can knock it down.
three words have two meanings, but there's one thing on my mind. It's all for you. And it's dark in a cold December, but I got you to keep me warm. If you're broken, I will mend you, and I keep you sheltered from the storm that's raging. Danimarkatik Islandiara joango gara orain. Gaurko egunez, 1995 Islandiak abortua legeztatu zuen. Hori egin zuen lehen herrialdea izan zen duela 80 urte. Islandiako legegileek ondorioztatu zuten etxeko zailtasunak, egoera ekonomiko zaila edo etxean bizi zen pertsonaren baten osasun txarra nahikoa zirela abortua justifikatzeko. Erabaki horrekin, haurdunaldiarekin ez jarraitza erabakitzen zuten emakumeen kriminalizazioa desagrarazteko lehen pausoak eman ziren. Islandiako legeak ezarri zuen emakumeek haurdunaldiaren 28. astera arte egin zezakela abortua. Ondoren, legedia aldatu egin zen eta gaur egun 22. astera arteko prozedura baimentzen da. Erabakia haurdun dagoen emakumeari soilik utziz, noski. Nazio Batuen erakundearen datuen arabera, segurtasunik gabeko abortuek urtean 57.000 emakume inguru hiltzen dituzte. 80 urte pasa dira, baina herrialde batzutan gauzak ez dira aldatu. Egun hauetan, Meta eta TikTok euren plataformetatik abortuari buruzko informazioa kentzen ari dira, eta horrek bizitzak salbatzen dituen informazioa eskuratzea eragozten du. A cada paso que doy me acerco a la verdad que se enciende en el fondo de mi pecho. Como un susurro tibio, un arrullo que cobija las heridas que me han quedado adentro. Porque de cada cicatriz que te vi... Manifestazio ugari egin dira munduan zehar aborto eskubidearen alde. Baina nik beste elkarretaratze batzuk aipatu nahi ditut orain, 1918 urtarriaren 28an, hau da gaurko egunez, milaka langilek greba egin zuten Berlinen lehen mundu gerraren aurka. Palmas abiertas. Hurrengo egunetan Alemania guztira zabaldu ziren mobilizazioak eta 4 milioi lagunetik gora atera ziren kalera. Gobernuak aldiz protesta zapaldu eta 50.000 gizonezko gehiago bidali zituen frontera. Eta beste manifestazio bat, 1946ko urtarrilaren 28an Bulnes plazako sarraskia gertatu zen Txileko Santiagon. Milaka pertsona prezioen igoeraren eta eskubiden murrizketaren aurka protestan ari zirela, karabineroek tiro egin zuten jendetzaren aurka. 6 lagun hil eta dozenaka zauritu zituzten. Hildakoen artean zegoen Ramona Parra Alarkon, 19 urteko gaztea, eta Txileren askatasunaren aldeko borrokaren simbolo bilakatu zena. Gerora bere izanarekin mural subertsiboak margotzen zituen brigada sortu zuten, eta Victor Jarak berak ere kantu bat eskaini zion, BRP. Muchacho chileno, fulgor de la nueva brigada, las calles del pueblo despiertan con tu claridad, tu brocha es el canto que pinta el azul del cielo, que llena la patria de luz, amor y fraternidad. Joven camarada que construye... Gu gure brigada prest daukagu gaurko ariketa subertsiborako. Ino, urte berriarekin iraultzai esnatu gara. Urte berriago juri, urtarriak 28 da. Urte berri txinatarra da, meloia. Eta horri buruzariko gara. Maialen Telabidek jazaren baronesaren inguruan hitz egingo digu. Panonika de Koningswater izango du izpide. Ez da eguneko musikari bakarra izango, Ez, hau baina borrexago da. Igor Arostegik Euskadiko Orkestra Sinfonikoa barrutik erakutsiko digu. Nola antolatzen dira musikariak, zenbaten saiatzen dute, eta eskuartean dituen beste proiektu batzuren inguruan ere, hariko gara. Horrela bai, sekretutxoak kontatzen, gustatzen zaigun bezalaxe. Entzuleok urtarriak 28 ditu gaur eta asteartea da, ongetorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxe Arbe gozo egunon. Baita zuei ere.
Eta zuekin, Goiuri ez Eizarandia, egunon. Urte berri, Kanpaiak? Zein denik, urte berriko kanpaiak. Hau, liada montatu zen apatean. Ez dituzte kanpaika da jotzen, inigo. Zer jotzen dute? Tokit. Larrua, igual. Home, egin barko dute. Etxatzen dut. Bestela, horrelako populazio tasa nola mantenduko duten, Kanpaikak, argitzea kostako litzei guke. Bueno, borte berriarekin aje berria dakartzagu, antza denez, baina tira, konponduta, bagoaz aurrera, Goiuri ez Eizarandia urte berrian. Urte berria. Eta izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio, Elur Bide gaur bigarren kafeak 908 du, urtarrilak 28, goizak 10 eta 18, gaur dena 8 amaitzen da, baina gu 3 gara, zuekin milaka. Ongietorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Asteazkenean izango dira gure elkarrizketa akustikoan Bidelapurrak Kaitzaran berri, Ander Solozabal eta konpainia eta Aturri Tenesin kantu honekin. Abiatuko dugu gaurko gure bigarren kafea. Pixkat prestatzen joan zaitezten eta ezagutzen ez pasen dituzten entzuten joan zaitezten. Partiturik kantu lau daramanik zeta fina izake Aturri Tenesin. Eta maite dutekin abiatuko dugu gaurkoa 908 bigarren kafea, horrek esan nahi du 1808 kafea. Hori da. Kalkula azkarren da. Txigora bera, ondo, ondo, bixi, 1806. Ez mehan buelta gehiago, ondo geratu zaizu. 1816. Ondo. Zango dira, 1816. Jolen idena ondo irudituko zaio, berak kalkulak egin zituen 1000. programa noiz izango zen. Eta dagoeneko egin da genuen. Eta abendua esan zuen. Aterako didazu, labana. Beitxin. Ondo, eskerrik asko. La banka da. Zein da zure maite dut, Julen? Nirea motxean, beste urte batzuetan ere uste dut urte sasoi honetan aipatu dudan zerbait dela, baina amaitu da, Amaitu da lehortea, errepideko txirrendularitza maite dugun ontzat, ze hasi da denboraldia, 2025ko denboraldia martxan da, da, negu partean eta izan ditugula, ziklokroseko lasterketak eta horrelakoak, baina errepidean hasi dira, Australian Down Under turra egin dute, Europan ere denboraldia hasi da, hor da biltza, Levante aldean klasika ezberdinak egiten, horrek esan nahi du, errepideko denboraldia martxan dela, eta horrek ni behintzat zorion txugiten hau. Eta ziklokroseko mundiala asteburuan du? Asteburuan. Bueno, bana arte, bai estatu da, izango dela, Julen. Bai estatu, baina ondo bidean. Bai. Eurra mango dio Vanderpoolek, baina bueno, euskalo. Baldin badoa, zerbaiten esperantzan joango da. Behintzat emozio pixka-pixkate izango dugu. Espero dezagun, gurpilari heltzen dio, behintzat azken txamparaino. Hori da, baldintzak bana erten aldekoak baldin badire, guraldi aldetik eta bakaso lehia ikusi dezakegu, baina ez tegipa, ikusiko dugu. Adio lotu ninduen
Hemen txatean baditugu maite dutak ere, Txema Solanak esan digu egunon ekipo, egunon, Txema. Gorkak ere dio egunon zelan, guk lan asko, Gorka, guk lan asko. Julen, dantza aparta, nire maite duta da, atzo estirando el txikle podcasta ikusi nola, ze ederra. Ara? Baina zuzenean edo ikusi zenun bideoa edo podcasta edo... Ez da git, Euskal Herritik ibili dira? Antzoki baten, agian bai. Horren berri izan, agian bai. Eta igual inauteri txupina zora noa gestio batzuk egin behar ditut Tolosako udalakin. Ez da eguna proposena ba, inauteritako txupinazoa gestio batzuk egiteko Tolosako udalakin. Gestio batzuk egin mania ditu nik uste zuzenean emateko. Ados. Durangoko azokan egontzen bezala bat Tolosako inauteritan egoteko. Ilabete bat inauterik, bai, atzo publikatu zen, ez, txupinazoaren bideoa eta Tolosa erdiak banatu zuen. 30 marragoen falta dira. Bueno, baina inauteria dagoeneko Euskal Herriko hainbat txokotan gertatu da eta gertatzen ari da. Badakizu, Tolosa zentrista xamarra garela eta gureari erreparatzen diogula, baina inauteria gure mugetatik garatago ere bada. Nekane Altzelaik dio egunon, nere gaurko maite duta gimnasiora joan eta gero ateratzen zian energia horrekin. Bai, baina indarra behar da, goizean goizgeiki eta gimnasiora joateko. Eta Gorkak dio, Leicester turra. Bueno, a ver, Leicester inauteriak eta Leicester turra ez dira bateragarriak. Nera monak alax esatezun, urte hasi inauterik konturatzerako, azte santuk, geho, hor zubia maiatzen eta udarare ean jutea, beste zubi pare bat gabonak eta urtia akabo. Mona, baina. Haze presa. Uztailaren bostean turra, Gorka. Uztailaren bostean. Zaila, oso tur eguna da. Uztailak bost? Zergatik. Eta git, ja San Fermin bezperako aurrekoa, eta bai, bizikletaren mundu eguna uztaiak 3 da, ez, uste dut. Bai? Hemen behin eta berriz aipatu dugu irratsaio honetan. Ez, orduan ezin da uztaia izan, behin eta berriz aipatu galimo dugu. Ez dugu inoiz uztaian bigarren kafea, aurten ziurrenik egingo dugu, turrera ino luzatuko badugu, baina... Gorka dio Goiuri Movistarren, hau ikusiko zuen akaso estirando el txikle. Ados. Ez, ekainak 3. Nik uste nun Goiurik Movistarrekin fitxatu hartzuela turrak horritzeko. Hasieran hori pentsatu dut, baina... Wow. Ez. Nola, Movistarrekin? Ez. Nik Euskaltel Euskadi. Hoi ez da existitzen, ez da? Ez, baina Laura alkutsa daukagu. Eze kolorekoa da maiota. Jo, oso polita. Igual, tropeleko pelo de maiotik politienetakoa. Bai. More lila ola argitxo bat, oso polita. IF da urdina? IF, arroxa. Arroxa, hori gustatzen zaidan niri. Baina orain, IF-en maiota pixkat aldatu dut, IF-eko maiotarekin nahi duten egiten dute. Bai, eta pixkat arrarotuta dago. Nahi, txirrendularitzan hori xe interesate zaita. Hori, eta? Erorikoak. Mendena esan, Gaiztoa da, horregatik da bana ertzalea. Erorikoak asko gustatzen zaizkit. Da zure maite dutago Juri zein da? Begira, atzo izan nuen nire lagun baten aitaren hileta elizkizuna. Moreren aita hil egin zen, eta atzo izan zen hileta. Eta guk irratsaio honetan, 2008 honetan, galdetzen diegu gure gonbidatuei, ea, beraiek nola irudikatzen duten, beraien hileta, edo hileta, funerala, ospakizuna, agur festa, eta orduan, hemen oso erantzun originalak ateratzen dira. Gero, zaila da, erantzun horiek, benetan, gertatzea, ez? Ze azkenean, hiltzen zara, abixatu gabe, eta zure ingurukoek, askotan egiten dutena da, oita, herri hontan zer da ohitura, arratsaldeko 7 funerala, elizan, eta listo, eta hori egiten da, ez? Hemen ideia asko ateratzen dira, eta bueno, esan bezala, ideia horiek gero, batzuk egingo dira, beste batzuk ez, baina orokorrean uste duguna, baina tradizionalagoak gara. Tatzo nire laguna, inigo, joan zen bere aitaren hiletara, laranja fosforitoz jantzita. Jertxe bat zeraman, laranja fosforitoa. Eta ordan hileta bukatutakoan jonitzen beraren gana esate, jertxe hau berria da. Eta esan zidan. Ez nahi inoiz ados egon, hiletetara alabearrez, beltzez jantzita joatearekin. Eta hau, nahizetan ere aitaren hileta izan. Nik joan nahi nuen, beste egun batean bezala, dotore jantziko naiz, baina zergatik beltzez jantzita. Tardun, zegoenan jendea beltzez jantzita ohitura jarraitzagatik eta bapatean hildakoaren semea antzegoen laranja fosforitoz jantzita. Eta ere ditu zitzaidan zoragarria. Eta hori zen ere maite duta. You in my heart, oh darling, please away
Nik zarantza dauket maitu dut kontatu dan edo ez, Goiuri. Atzo santzen un karroka bat maite dut. Gero batzuk ez da kontatu ditudan. Venga, ber, bota. Zuri kontatu izu, antenan kontatu dute, Bogotan korrika zijoan Euskaldunarena? Ez duzu kontatu. Hori kontatuko izuet orduan. Bogotan nengoela, Bogota 2006 metrotara dago. Airea falta egiten da. Mexiko hirien 2000 metrotara falta egiten da. Bogotan gehiago. Arnaz hartu eta Bogota egin behar da. Bai, arrazoi. Eta botatzea kostare egiten da. Justu da biltza. Eta, ni banen bilen hortxe oianerako prestatzen, egia da oianean itxaso maiatik ateratzen zarela, eta baina, mendira joan dut pixka bat, eta abiatu nintzen, eta arnaz estuan, 2006 metrotatik 3100 metrotara igotzen da hola aldapago gorrean el Cerro de Montserrat, edo holoko muino edo menditxo bat. Eta antxe banindoa da, jende asko, bidetik, bat eta beste, eta batean pasan hau tipo batek korrika. Behiatu diot, eta hola, natural eta zitzaidan, Euskalduna izango aiz? Esan nuen da, pentsatzeko denbora mantzidan, Euskalduna ez bada, buelta ere ez du egingo. Ez da konturatu egingo berarekin ari nahiza. Eta Euskalduna bada konturatuko da. Eta, Euskalduna izango aiz da. Ala, mateik, hostia, zer den, norbait ikusi eta konturatu. Tipo hau, itxuraz, jaskeraz edo, eta gero konturatu nintzen gainera, bere motxilan jartzen zuela, ez dakize Euskal Trail baten izena eta bar. Eta baino aspaldik horren gabe, eta hemen arnazestu baten da, ni oinez niek eta arnazestu garren niek. Bueno, gero ikusi gaituk eta genuen ikusi. Enuen topatuko oran, berak korrika jarraituko zuen, edo Euskalo. Baina, harrigarra iruditu zaidan, batzutan zegaitasun dugun geureak antzemateko. Eta nik ura antzeman nuen oso errex, kriston Euskaldun txurazuken, eta bai ez datu zuen, segituan ura Euskalduna zela, eta hori da nire maite duta. Eta hau esan da, eta txatean besterik espalin badaukagu, Gorka dio nahi dula Bogotara, juntzaite, Gorka, juntzaite, hiri, polita, txeingo dugu Bogotari buruz beste batean. Goizeko 10:29, ia 30 minutu, bagoaz aurrera segituan aurkeztu behar dizuegu eta Igor Arostegi eta honekin batera, Euskadiko Orkesta Sinfonikoa. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gure hurrengo gonbidatuari oraintxe ezustean mikrofonoa zabalduko bagenio, mikroaren euskarriari edo mailari eskuekin kolpetxoak ematen ari dela entzungo genuke akaso. Edo oinekin zoruaren kontra gauza bera egiten somatuko genuke. Tira, kolpetxoak esan dugu, baina ziurrenik perkusio erritmo deitzea zuzenagoa izango da. Txikitan hartu zituen eskuak makilak Igor Arostegi Akosta Tolosarrak eta hala jarraitzen du gaur egun ere. Besteak beste, Euskadiko Orkestako perkusionistetako bat da, baina bere ibilbidea musika klasikoari dezente lotuta egon den arren, kalean asko ibili den musikaria da eta Suakai taldeko kide ere bada. Euskadiko Orkesta urtarrileko azken egunean bere herrian izango dela aitzakia modura hartuta luzatu diogu gurera hurbiltzeko gonbitea eta baita berak azkar asko onartu ere. Igor Arostegi, egun hon eta ongi etorri, berriz ere, bigarren kafera. Egun hon. Berriz ere diogu Goiuri, ze aurrez ere, Suakai taldearekin izana dugu hemen. Igor, berehala hasiko gara galdera normalekin, baina Goiurik ebaditu, pareoa galdera lehenabizi zuri egiteko. Hemen aurtengo berrikuntzetako bat da, beraz, hauek oraindik ez dituzu erantzun, bi galdera dauzkagu, eta aukeratu behar duzu bietako bat erantzuteko. Hau sartzen balin bazara biak ere erantzun, baina tira, hau isek dira. Lehenengoa. Nola irudikatzen duzu edo gustatuko litzaizuke izatea zure hileta, zure funerala, zure agur ekitaldi hori? Eta beste galdera da, zure bizitzari buruzko pelikula bat edo dokumental bat egitera doaz, baina egin behar dute soilik zure bizitzako tarte batean oinarritutako pelikula. Hau da ezin da izan, jaiotzatik eriotzera arte. Orain arte bizitza horretan, ze tarte aukeratuko zenuke pelikula egiteko. Hortxe bi galderak aukeratu, bat erantzun, biak erantzun, eta nahi duzuna. Wow. Buruai eragitea tokatzea guantxe. Bai. Horretarako dira,
sartzeko ja saltxan, eta gero Julenek beste galderak egiten ditu. Oso ondo, egia esan ez dut, inoiz, pentsatu honen ingurun, baina, bueno, hileta beti pentsatzezu, bueno, agurra dela, baino baita ere ospakizun moduan hartu nahiko nuke ez. Ni baita ere musikan ingurukoa izan da, musika askorekin irudikatuko nuke nire agurra, eta bueno, gertuan izan ditu dutena, hortxe ibiltzea holtza batean, elkarrekin joz. Zoragarri. Jarritzeko moduan gaude, ezta, erantzun hori eta gero. Zoragarri. Aurrera egin dezakegu. Igor, esan dugu musikarekin betidanik lotuta, perkusio munduarekin ere bai, ez dakit, txikitan, Igor zerk harrapatu zuen lehenago? Perkusio izan zen zehazki edo musika izan zen lehen da bizi eta hortik bideratu zinen perkusiora? Zerk harrapatu zintuen? A ber, ni esango nuke azkenen musika jaiotzetikan hartutako zerbait dela, bai etxetikan etorritako ohiturak eta baino gurasoek hala diote 2 urtekin bateria bat eskatu nuen eta 2 urtetako hartu edozein koiara eta edozein kolakau pote hautsita ditun da azkenen erabaki zuten bateria bat erostea eta arezkeoz baketa hilotua. Eta baketei lotua txiki-txikitatik esan duzu, etxean bazenuela, musikarako zaletasun hori jaso zenuela, musikarako bai, perkusiorako ere bazegoen, edo zu izan zara, zure etxean lehendabizikoa perkusioaren bide hartzen? Bai, kostienteki, pentsatuz, bai, baino egia da, argazkitan da ikusita, neratxonak, kaleko musikaria zan, baino bai inauteritan atatzen zara danborrakin, panderoakin, baino bai nire autua hortik kanpo izan zen. Igor, behin Jon Esnaola izan genuen hemen, duela iazko demoraldian, uste dut aurreko demoraldian izan genuela, eta berari ere galdetu genio, baino zer du Tolosako perkusio arrobiak, zer du Tolosako musikaskolak perkusio jotzaile egin, sekulako arrobia dago herri honetan? Netzako irakasle ona aurkitu ditugu bidean eta hori da funtseskoa ez. Horretaz aparte, badakizu ez, generazio desberdinak elkartzen dianen eta batzuk funtzionamendu egokian doazenen besteak ere eredutza hartzen dituzte ez. Eta horrek ere, soka hori ez etetea ekartzeu. Eta behin musika eskolan sartuta, hasi zinen, zure bide akademikoa edo nolabait esateko egiten, noiz pentsatzen du Igor Arostegik edo noiz egiten du auto hori, nik bide honetatik jarraitu nahi dut. Bueno, azkenen pixkat izan da prozesuna natural bat, non ikasten duzu, baino hobi moduan, bai? Eta hemengo irakaslea eta erdimailakoa berdina zenez, esan zian, zeratik ez duzu jarraitzen errenterian. Eta bai aukeratu behar nula etorkizuna nondin ora. Eskolan ez nebilen gaizki, baino gustoa musika egiten nun. Eta orduan ikusita aukera bat izan nezakela, esfortzu guztia bertan jarri nun. Eta musikenerako bidea egin zenuen errenteriatik, beti ere, ari gara perkusioari buruz hitz egiten, esan duzu, txikitan 2 urterekin bateria bat eskatu zenuela, hor ere ezberdindu behar dugu. Igor, perkusioa oso eremu zabala da, batzuk perkusioaren bide klasiko horretatik egiten duzu, zure kasuan hori izan da, ez? Bide klasikotik gehiago jo duzuzu. Bai, hori da. Azteko, perkusioa jotzen dan instrumento oro perkusioan familiakoa da, baina karrerak oso banatuta daude baterikoa eta perkusiokoa. Hemen daukau bateria normalen modernora jotzen dana, eta gero daukau perkusioa gehiago klasikora, beste gauzatzu ikutzen dira. Kanpoan berizten diala perkusioaren barruan ere etnikoagoak edo folklorikoagoak,
hemen bi aukera hori ditugu, eta ni argi neukan perkusioaren aniztasunak erakartzen ziala gehien bat, eta horretara joan duen. Zer ematen du bide klasiko hori edo perkusioaren bide hori hartzeak, ez dakit, aniztasuna ikusten zenion, aukera ezberdin gehiago, ez dut esaten gero irtenbide profesional aldetik baizik, eta zure burua perkusioaren lorrean jantziago egiteko aukera, edo zerk deitzen zizun arreta hor? Bai, azkenen perkusioa joko badanetzako, eta abesti bakoitzan edo talde bakoitzan instrumentu ezberdinak jo ahal izatea, azkenen horren aniztasun horrek erakartzen zaitu ikaragarri. Eta pentsatzen dut, askotan esaten dugu, ez? Bai, perkusio ikasten ari direnek ordu asko sartzen dituzte hor, bakarrik perkusio instrumentu batekin, ez da piano edo gitarra jotzea bezala, gitarra jotzen ari zarenean abestia jo ditzakezu, perkusioarekin ere jotzen dira. Musikeneko prozesu hori, musikeneko egonaldi edo ikaste prozesu hori nola gogoratzen duzu? Gogorra momentu batzuetan, baina oso politia egia esan, irakasle oso onak nituen, eta, irakasle bakoitzakin perkusioko instrumentu ezberdinak lantzen dituen. Eta, egia da, segun eta ze instrumentu, ez bali bada oso melodikoa, gu melodikoak eta ritmikoak ditugu, agian bakardadean izan daiteke, ez dizut esango astuna. Gustatzen zaigunez, disfrutatzen dugu, baina egia da, zu danbor batekin bakarrik ezin duzu mai inguru bat amenizatu, ez? Bat gitarrarekin, seguramente errexago dela, ez? Noski. Baina gure munduan ere, erritmoa zuku bateatzea, oso erakargarria. Igor, aurrela jarraitu horretik, mito bat bota behar dugu. Trianguloa jotzeko ez du nor balio. Ezta? Arrazoi eman dizuta. Ze badaude, triangulo hori nik ere joko nuke, bai, baina zu pentsatzen dut, noiz edo noiz, akaso trianguloarekin ere izerdi darra botatako izango zarela. Bai, gehien bat, gainea orkestraren munduan asko erabiltzen den instrumentua da, eta azkenen metalaren kontra da. Dia kontzertua, antzoki oso, akustikoki oso errex ateatzen dian instrumentu dira, eta ondo harin bado, inorrek ez du ez esango, hori nik ingo ez, baina gaizki da honen, jende guztiek zuri bideratzen dizu, eta esatea. Azkenen zerbait oso sutila jo behar danen, metalakin ez da izaten errexena, baina, dena bezala, egongo dira instrumentu zailagoak, baina edo zeinek ez du jotzen den triangulua. Igor, zuri zeuri irakurritakoa da, beste elkarrizketa batean, zuk ikasketak egiten ari zinenean eta musikenekoak egin zen dituenean, gero, aukera ezberdinak izan zen dituela buruan, bakaso Herbeheretara joatea, Orlandako eskola aipatzen duzu, zuk beste bide batzuk hartu zen dituen, gauza askotan bezala, edaten duzun lekutik jasotzen duzu eta horra egokitzen zara, perkusioaren munduan ezberdintasun asko dago, esan nahi dut, badago hor, Herbeheretako eskola hori, badaude hola eskola zehaztu horrelakoak badaude, estiloa markatzen dutenak. Bai, badaude batzuk, ez? Ni orduan Herbeheretakoa gustatzen zitzaidan, nire irakasleek handikan atatako irakasleek izan zian. Eta baita ere, eskola alemana dago, frantsesa, Herbeheretan. Aukeran gehiena gustatzen zitzaitena zen. Baina egia da, ikasketa ezin zaiela mugai jarri. Eta naiz eta hemendikan kanpora irten azkenen, nintzen irakasle ezberdinak ezautzea, eta azkenen erabaki nun beste eskolak ezautzea, ze denak daukate gauza bat erakusteko, ezta? Eta gero zu aukeratu zer gustatzen daizu gehiago, baina Madriden izan nintzen, klase batzuk jasotzen, eta oso zeharo desberdina zen, baina gauza asko aplikatu alditu guen gaur egun. Bide akademikoa zari gara orain artean, Igor, zurekin, baina noski bide akademikoarekin batera, lehen aipatu duzu bat, orkesta aipatu duzu, eta perkusio klasikoaren bide horretan, orkestak ezinbestekoak dira. Zu pentsatzen dut, badakigu, leku ezberdinetan aritu zarela, ibili zara, Euskal Herriko Gazte Orkestan ibili zara, Espainiako Gazte Orkestan ere bai, beste hainbat orkestetan ere bai, nola izan zen orkesta mundu horretarako sarbidea, eta astapenak? Bueno, a ber, ni prozesu natural bezala, gaztetan
gazte orkestetan parte hartzeko sarrera frogak egoten dira, eta bazkenen gure bizitza pixkat lehiakortasun horretan murgilduta gaude, ezta? Aldan sanona hartzen duzu, zatik ez da inorren kontra, zuzure lanaren erakusle jozea. Eta froga egiten ditun, eta tarteka lortzen ditun horrelako emaitza onak eta aukera horrelako gazte orkestetan egoteko, bai. Eta egia da, musikari bezala bizializateko, ez da bakarrik orkesta, baina orkestak bermatzen dizu, hilabeteroko soldata bat, estabilidade bat, non beste talde batek zailtasun hori daukan, ezta? Badakizue denok, jotzen dezunen eta saltzen dezunen, diru iristen da, baina ez da honen, orbulu belarriaz. Orduan, ni ziklo, ez nun atea ezerri iristen, baina saiatzeatik saiatu behar da. Eta Euskadiko orkestako plaza hau batea zanen, orkestu nintzen. Nola oroitzen ditu Igor Arostegik hauta proba hoien bezperako egunak, ez dakit, amets gaizto asko eragin dizkizute, edo zure burua badaukazu nola baitere, plaza gizon modura eta etzen nuenen gaizki pasatzen, nola oroitzen duzu hori? Ez, egia esan, ni, nahiko garbi neukan, nire buruntze hona zan, oso zaila zala plaza hori lortzea. Etortzen dira Euskal Herritik kanpotik jende asko, eta izan behar dezu egun hobena, egun oso son bat, eta nahiz ere egun hona euki, jakin beste abertze egiten duten, eta tribunalekoi, gustatuko zen, ja hor subjetibide bat ere sartzen da, orduan, lehenengoa, eta ni hau denei esate diet, datozen guzti, dena ez dago lehiakidean esku, ez da, orduan, hori garrantzitsua da. Eta bestalde, esan beharko nuke azkenen presio asko, zama asko eramaten duzu, nahi gabe, eta proba batzuk lehenago ere egin izan ditutanean, nahiz eta ere nahi hori izan gabe, bukatzeanen, eta ez badezu atatzen kriston bajoi ematen duzu, hilabete askotako lana dalako, tentsio dena hor fokalizatzezu, eta bukatzeanen da kriston bajoi bat. Eta ni beti ikaste prozesu bezala hartu dut, ez? Baina, Euskadikoa ia da hor dagazu, ez diezu garrantzia eman nahi, baina, nola ondo atea zan, sinistu ezinik egia esan, horrelako elkarrizketetan oroitzapena, agian guain balio gehiago ematen diot, momentuan, esate izuen maitza, eta da, bale. Ez duzu sinisten, ez? Ja egunerokotasunen, eta gehiago kontuatzen naiz, jarraian etorri dira, hauta proa guztietan, ez? Beste instrumentan lagunak izan ditut, kriston esfortzua, maila oso emanez, baino, eguna ez da izan hobeena, beste bateko beto jo, ez da gustatu, eta ikustea, behaien atxeka behatala, gogorra da, baino, esate du, hori ni pasan nun, orduan baloratzezu ez, indakoa. Igor, esaten da, gazteei eta lehiakortasun hori sartzea kaso ez dela egokiena, baina zuk aipatu duzu, gazte orkesta ezberdinetarako aspalditik aritu zarela zu hautaproba hoiek egiten, etorkizunean, Euskadiko orkesta bezalako, orkesta batean sartu nahi duen edo hautaprobak egin nahi dituen horbaitek ondo etorriko zaio, ez? Gaztetatik horretara ohituta egotea. Guztiz, ados. Nire ustez, nire irakasle izan naiz, eta ikasleek eraman izan ditu horrelako gazte orkesten frogetara, ez? Eta azkenen eramaten dituen edo gonbidatzen dituen ikasleak zian era natural batean hartzen zituztena horrelako froga. Ni esaten nien, oazen klasen egiten duen lana, entzunaldi baten jotzea, jenden aurre, jazta. Ikusten manun behientzako zerbait oso gorra, tensioa gaizki pasako zutela, ikasleoiek fuera. Ez denai esperientzioi kalteako izatea. Gutxinez, lehenengo urteetan, ezta? Baina egia da, fase horiek pasardia behin baino gehiotan, ja mundu profesionalea iristezeanean ez izateko sorpresa bat.
Esan duzu Igor, bai musikarien kasuan eta bai gainontzekoen kasuan ere, azkenean hemen gaudela egonkortasun bat izateko eta egonkortasun hori hilabeteroko soldata ere badela neurri batean. Euskadiko Orkestako kide zara, egonkortasun hori eta soldata irabazteko lan egin behar da, nolakoa da Euskadiko Orkestaren egunerokotasuna? Bueno, politia, baina pixkat erokeri bat ere bilakatzen da. Bai, Euskadiko Orkesta gainea beste orkesta batzukin daukan desberdintasuna da, kontzertu abono denboraldia, orkesta guztia dauzkate abono denboraldia bere bazkidentzako jotzen dituzten zikloak, ez? Eta gero, proiektu desberdin gehiotan parte hartzen dute, bai bira, grabaketak edo herrietan, ez? Baina Euskadiko Orkestaren arazoa edo gauza ona, ikusiko dugu momentu bakoitzan zer dan, ziklo bakoitzeko kontzertua 5 aldiz jo behar dela. 4 hiriburutan, Euskal Herriko 4 hiriburutan, hegoaldeko, eta Donostin baina 2 aldiz. Beste orkesta adibidez, Bilboko Orkesta, hemen gertuko bat aipatzeatik, Bilbon jotzen ditu, osteguna ostiralak. Beraz, behaien zikloak astekoak dira. Astenetik ostegun goizeren saiatu, da gero 2 kontzertu. Eta hurrengoan berdin, ezin dugu egin, zatik, gatzeia, 3-4 egunen saio, 5 kontzertu, aste terdi. Orduan, gure agenda goaz, dena arrebestuta, ez? Orduan, enbar deu astero gure agenda behidatzen, batzutan goizez, bestetan atxaldez, ikusita denbo gutxi dagoela batzutan goiz eta atxalde, hola da, gure agenda. Oitzen da, bat horretara, edo kaos komatxo arteko kaos horretara oitzen da, musikaria? Bai, ni oituta nago, baina egia da ikustete dela lankidengan, kaos hori familia edo gazuenen areagotu egiten dela, ez? Nire kasua guentxe bertan ez da hori, baina egia da, pixkat konziliazio hortan, pixkat zailtasunak eragiten ditula. Esan diguzu, Igor, elkarrizketa guazia horretik izan dugun izketalditxoan, 80 musikari inguru edo bazaudetela Euskadiko Orkesta horretan, perkusio beti atzean egoten da, baina bada elementu erreferentziala orkestra guztietan eta baita publikoarentzako ere. Beti daude begiak zuengan jarrita. Somatzen da hori, kontzertu batean ari zarenean? Bai, azkenen, ni esate, askotan gu ez dugu biolinak bezain beste jotzen, askotan ez inoiz, ez dugu hainbeste joko. Baina da, pastelan, eginda ez, azkeneko puntu hori ez, azkenen desberdintasuna ematen diona obraren zatiari eta bere kolorea ez, orduan askotan gu parte hartzen duen baita ere izatea zerbait oso potentea, oso handia, orduan oso ikusgarria izaten da, normalen. Elkarrizketaren hasieran ere aipatu dugu, urtarrilaren 31 ostiralean, Tolosan izango dela Euskadiko Orkesta, pentsatzen du norberari ilusio puntu bat egingo diola, ez Igor, herrian aritzea. Uste dut orkesta azkeneko aldiz 2006an edo etorri zela Tolosara, beraz, herrian aritzeko moduan zara, gustora? Bai, egia esan oso pozik, gaina gertuko jende asko hurbilduko ikustea, eta egia esan ilusio eta lankide asko, ez zure herriragoa zela, eta aitzaki horrekin, ondoren afaritxo bat inbarkoa, o prestatu barkoa. Ematen du horretarako kera, orkestako funtzionamenduak inbusten dizuetorela gero afariak. Kontzertu ondoren, kontzertu ondoren. Bestetik Igor, elkarrezketan hasieran aipatu duzu eta zure aitonaren erreferentzia ginez kaleko musikaria. Guk ere aipatu dugu zu kalean asko ibilia zarela, txarangetan eta bestelakoetan, horrek ere egiten du musikaria. Bai, guztiz ados nago, azkenen, ikasketak beharrezkoa dira, baina beste atal batzu lantzen dituzu baita ere kalean, eta jende desberdina ezagutu, jende desberdinekin joaz, eta zure sorkuntza kreatibitate hori ere landuz, ezta? Hasieran Igor Arostegi txikiak, perkusio ikasi nahi zuen Igor Arostegi txikiak, hasiera hartan zer ikasi nahi zuen perkusioa, gero kalean jotzen ateralizateko txarangaren batean inauteritan edo? Baliteke, azkenen Tolosan hori da gazte askoren lehenengo pausoa, ezta? Inauteria musikaz beteri daude eta azkenen ikusten dira bai txarangetan parte hartzeko, San Juanak etortzen dira eta
eskopederotan atatzeko, beti daude olako aitzakia. Gero ja ezautzen dezu mundu hau, eta bueno, Tolosako bandan ere izan nintzen, eta bueno, ja pausoak aurreraka juntzian, baina hasieran seguraski oizalan ere ametsa. Horrela Igor konfiantza, no? La jende gutxik entzuten gaituela, zenbat lagun edo ezagun etorri zizkizu, jo Igornik eskopeteroetan Tolosan edo inauterietan txarangaren batean atera nahiko nuke, eta erakutsiko didazu kaja jotzen? Zenbat horrelako eskaera? Egon mordo bat, egia esan, eta ni ikasle nintzela, nire etxen, bueno, orduan nire gurasoan etxen, gaztei klase ematen nien danborra jotzeko. Danborra, eta azken helburua zen, o eskopeterotan edo txaranga baten atatzea. Eta, bueno, egia da, hasieran ilusieta izu da, zu ni nire kasun ere olasi nintzen, ez da? Eta kaleko musikariaz aparte ipatu dugu, Suakai taldea ere ipatu dugu, elkarrizketa honetan, azpitik entzuten ari garen bide lagun dugun musika. Bigarren kafean lehen ere izan zineten, Suakaien inguruan hitz egiten, baina badai, akaso, ohikotasunetik ateratzen den musika proiektu bat, Igor? Bai, egia esan oso pozina behiekin lanean, zati netzako komplementatu iten daitez, orkesta sinfoniko baten daukatena, ez da. Ni nire ezagutza guztia ematen diat taldeari, baina behiek ere asko ematen diate ez. Ze azkenen teknologia berriak ere erabiltzen egea, oinarria hartuta betire zerbait historikoa, instrumentu historiko, baina betire holtzan ere sentsazio eta esperientzi berria bizitzeko aukera bat izu, eta gero beste gauza bat oso garrantzitsua eta asko erakutsi ditena, behiekin joaz, da proiektu baten sorkuntza honetan, ez da? Zati, ni orkestan ematen diatea partitura bat, eta ni landuetena da horri interpretazioa atatzen, eta lantzen hori aurrera ateatzeko. Mi hemen proiektu bat zerotik hastearen ideia bota behar dituzu, partitura bat sortu behar da, eta hori dena inoiz izindako lan bat izan da, eta egia esan oso pozi, no? Orkestaren ibilbidean, Igor, eguneren batean izan duzu, ez dakit, barne borroka hori edo zalantza hori, ni hemen ohituko naiz ematen dizkideten partiturak irakurri eta ikastera, eta kaso sormenaren alorro horri, ez dakit, ez dut esango baztertu, baina arrisku hori somatu duzu edo kezka hori eguneren batean? Bai, kezka baino gehiago da, baita ere ja, zure bidea murriztu iten da, zentzu honean ere, espezializatzea gehiago arlo batean, ez da. Hasieran dena arlo guztiak utzi dituzu, bai, eta zaude irikita edo zertara, baita ere ontaz bizi nahi dezulako, ez da. Eta gero, agian espezializatzea gehiago, guentxe bertan ni musika sinfonikoan, baina beste ikuskizun edo eta proiektuei ez dietatea itxi nahi. Suakaira itzulita, egin dituzu, ekimen polita askoak, besteen artean musiken cada rincón izena duen hori, pentsatzen dut, entzule izango digu badela, ez? Kasi hilabete batean edo, hartu furgoneta edo dana delakoa, edo kotxea edo dena delakoa, eta egun batean herri batean, urrengoan bestean, kilometro asko eginez, gogorra, baina polita izango da. Egia esan, bai, proiektua da oso polita. Batzutan gogorra, ja ez kilometroan gatik, zik eta Espainialdea jestentzeanen, botatzitut berongatik. Hori ere bai, uda partean egiten delako hori da. Bai. Montajea azten batzea txaldeko bostereitan, ze ondo bizigan hemen. Baina egia da, baita ere uztaia abuztu ingurun iten proiektua da, egualdiak laguntzeu, neztare beroa izan, baina, eta, lagunekin iten dezun opor bat, musikala, nasketa guztia da, ezta? Eta ez hau duzu baita ere zonalde bakoitzako errealitatea, eta gero politia da, zati, kalean jotzen dugu, bai? Inguruak izaten dira oso ikusgarrik, horretarako bereziki aukeratuak, eta jendea oso urbiloka da, jendea daukau bertatik berta, eta gero behiekin gaude izketan, inkluso zerbait afaltzen, ez? Eta da, dena oso gertukoa, herri oso txiki dianez, batzutan denak daude oso eskertuta inoiz ez dalako musika talde bajun herri horietara.
dena da ba, oso humanoa, ez? Eta desberdina, holtza batetik ateatzen zea, eta zoaz, ba, behien gara musikala eraztea. Eta bukatu horretik, Igor, hemen oso ziklismo zalea gara, eta konta iguzu, Mikel Landarekin zer egin zuen suakaiek, hori jakin nahi dugu? Ba, bai, azkeneko proiektua, Natura izenekoa, ba, lehenengo obra sortu zuna, Ibanek, ba, musikari, komposatzeiak, hartu zuna ardatz, ume baten zai zeuden, bigarren semean zai, eta zeukaten asmoa ba, bihotzan inguruko zerbait, bai, naberitzen zuten ja horzetorrela, eta gu oso txirrindula izalea gara, behar hasi izan gueltaka, haizuta, jartzen badugu txirrindulari bat, rodillo baten, eta bere bihotz topan errimola juten bagea, ba, hasi lasai, eta azkar, eta ja, hasi dena bukatu zuen, azkenean Mikel Landa proiektun parte hartzen. Eta antxe jarri denun rodillo baten, eta historia kuriosoa da, zedi azkenean grabaketa bakizu nola izaten dira, ez da izaten toma bat. Eta lasei toma askoitea ondo, baina esaten zenean, guaina tope. Izerdia bota, gero lehor gailu batekin saiatu lehortzen, berri hori toma itego, eta egia esan, harritu nindun asko, bere prestutasuna eta beti ere, baina nola kontrolatzen zuen bere bihotz zaupada, bez? Musikaren ideia musika jo genion, entzun zuen, eta esate genion, ba, hemendik honea, jo bar dezu pixka gehiago, eta ia esan, gaitasuna zeukan, beha nahizun pulsazioetan neuteko. Metronomo bezala ere balio du Mikel Landak. Ba, egia esan bai. Bukatzeko, Igor, esan diguzu, Euskadiko Orkestan hortza biltzala, kalean ere ibilia, eta akaso oraindik ere ibiliko zara, suakai taldea, zer gustatuko leitzaioke egitea aurrerantzean Igor Arostegiri orain arte egin ez duena? Baldin badago zerbait, Egia esan, hola ez daukat ezer bereziki esateko, hau inbardet bai. Ni egia esan, arazo eukitzetena da proiektu asko ukatzea, ez? Dena guztu zait, eta irikia nago, baina, orekoi bilatu behar dut, ez, bizitza eta lanaren artean. Eta egia esan, nahiko nukena da, gehien bat, helarazi gaztei, musika bai entzuteko, praktikatzeko, ustez oso aberasgarria dela, denontzako eta norbeantzako, ezta. Eta inorri kalte itez dion gauza dela, eta igualdu ze musika estilo, baino entzun dezatela eta alba da praktikatu dezaketen. Aurrengo juri, gutxi gehiago, esateko. Igor Arostegi, eskerrik asko, beste behin ere bigarren kafera horbiltzagatik eta ondo segi. Eskertu behi. Eta hemen txaituzu eta upadak, Ba, Mikel Landaren taupadekin eta Igor Arostegi eta Suakaitarrek egindako musikarekin goizeko 11ak pasa ditugu dagoeneko eta azken ordukoaren bila egin behar dugu saltotxoa segituan gure lankizo Leon dagoeneko prest eta zai baitaukagu. Itxaso, egunon? Kaixo, bai, egunon, hasteko kontatuko dugu, arte goizonetan, EH Bilduren Gasteizko Legebiltzarreko buruak Pello Otxandianok Europa Tribuna Euskadi Forumean hitz egin duela, eta bertan besteak beste aurreratuko dugu nazioarteko egoera politikoa eta ekonomikoa Euskal Herrian duen isla eta horri aurre egiteko modua ere aztertu dituela. Funtsezko bi zutabetan oinarritutako herri proiektua defendatu du Euskal Herriaren nazio aitortza autogobernu berri artikulatzeko eta politika neoliberalak gainditzea, baina esan bezala geroxeago albistegietan sakonduko dugu honetan eta azken ordu honetan jaso dugun beste albiste bat, dagoeneko 51 direla ofizialki onartu diren estatuko indarkeriaren biktimen kasuak Nafarroan. Orain arte 125 eskabide aurkeztu dira errekonozimendu hori lortzeko, 50 2023an eta 75 iaz. Ebazteke daude gaur egun prozeduraren hainbat fasetan dauden 78 espediente
dute guztiak izapidetzeko onartzea erabaki dutenak, eta guztira 71 elkarrizketa egin dira biktimen lekukotzak bilduz. Trafikoari dagokionez ere aprobetxatuko dugu informazioa eguneratzeko, eta arreta eskatu trafiko zuzendaritzak Bizkaia 6-2-9 errepidean, hain zuzen errepide horretako 385 kilometroan Ugasko Lasalbe tunelean norantza bietan itxita baitago bide lanak direla, eta honekin batera gogorek hartzea ere atzodanik indarrean dagoen kontu bat, hain zuzen astelen honetan lur jausi baten ondorioz Nazional 634 errepidea itxi behar izan zuten Deba eta Itziar artean, eta esatea aste arte honetan ere etenda jarraitzen duela errepide horrek, beraz adi ibili eta hauek orain arteko kontuak. Eskerrik asko Itxaso Leon, esan da bezala 9:00 informazio gehiago izango dugu hementxe. Naiz irratian hemen bigarren kafearekin aurrera jarraituko dugu, eta zuekin segituan Maialen Tellabide izango dugu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian bigarren kafea. Aurrera egingo dugu eta gaur Maialen Tellabiderekin giro, berezi xamarrean murgilduko gara, eta, kontatu dugu, ez dugu musika ez hitz egingo, bai hitz egingo dugu, hortxe gabiltza, bata eta bestearen mugan, baina beti ere, musika onarekin. Softer than silk and as warm milk, light as air and able to fly, blossoms no bliss while they're waiting for her kiss, Panonica, my butterfly. Fluttering one, fair and bright as the sun, light as wind embracing the sky, colorful wings, soft and gaily painted things, Panonica, my butterfly. Maialen Tellabide, egunon? Egun. Ondo altzabiltza? Bai. Espaldiko? Espaldiko. Azkeneko 2 astetan nez etorri, eta, zu zaitut ikusi espaldian. Bera ere ez, Ja, bai da. Bai, arrazoi, bai. Baina, ikusi zenuten justifikatuta zegoela nere ausentzia. Bai, parrandan ibili zinela Josune Belez Mendizabalekin. Zaken dize parranda klasean, baina lanera jute zean ion beste toki baten, baina, lanak beti dauka espazio bat sozializaziorako. Bai, Bera pozik zeon, uste zenuelako berak zientzia hitz egiten zuela, eta orduan zientzialari sentitzen da. Eske kontua, berantzun detenetan zientziai buruz aizala, orduan nik asumitu nun, bera zientifikoa zala, eta jazta. Baina, baina bakero esan zidan, ez besterik gabe hitz egin egiten duela. Oro jakilea da. Oro jakilea, bai. Omnisciente. Bai. Hoxe, gaur ez nator musikan inguruan hitz egitera, edo ez mintzat modu zuzen baten. Azkeneko ez hemen neon nintzanean, harmonien inguruan hitzein izuen da hori dana, baina gaurkoan pertsona bat buruz, pertsona baten historioa kontatu nahi dizuet, dela Panonica de Koenigswater. Hola, izen pomposoa daka, así que igual ja horrekin bakarrik pentsatu ezakegu pertsona, garrantzitsua edo abizen garrantzitsua daukara. Berez familia aristokrata batetik datorren pertsonaren traza hartzen zaio, ez? Esan behar da, Koenigswater dala bere ezkontza abizena. Bere abizena oraindik, bere jaiotza abizena oraindik garrantzitsuagoa da, dela Rothschild. Eta, Panonica dala, aurreratuko dizuet dela, polilla euskeraz nola da? Sitxa, ez da? Sitxa, da, sitxa ungariar baten izan zientifikoa, Panonica. Eta, Panonica da, familia hontako ardibeltza. Ardibeltza, apasionatu bat, axoragabe bat, ausarta, ez jakina, inusiente askotan, oso eskuzabala, eta egiasan, musikaren jazarekin konkretuki harreman zuzena, eta inpaktu zuzena ukizun emakumea.
baina bera musikari izan gabe. Hor dago gakoa. Eta bueno, pues molde eta estereotipo asko puskatu zituen, baina egia da, hemen dakaten liburu hau, postitz josita dagona, biografia irakurri ondoren, bai geratzen zaizu gorputza da, baina pertsona hau, ona da edo ez. Nei behintzat... Black and white pixkat. Bai, nei olako, ez dakit, eskuzabaltasuna ikusten dut, baina baita ere arduragabekeria izugarria. Eta orduan, bueno, bere historia kontatu nahi zuet, eta hortarako joan berdeu oso atzera. oso atzera. Esan behar dizut inigo musikakin pila bat aborreratu zela, baina bueno, no pasa nada. Ui, zerreroa. Nago, lerro bat, zuk gioien markatu zunaren gainetik. Lerro bat. Bai, baina kontuen eukit, bueno, da igual. Aurreratu intzala, besterik gabe. Baina ez da zer pasatzen, gero berriro jartzen dugu, eta jazta. Jumer deu, 1700, bueno, urte berrearekin gauza batzuk ez dira aldatzen, nahi ikusten dut bezala, así que jazta. Txon, aterako dizut. Neskau, zuekin dagoenean, olako puntiosita da edo bakarrik nekin izaten? Ez, goiuriko ondo jartzen dizkite. Ja, claro, ja. Hoi esatera ninduan. DJ-a balin bada, pixkate iskaxa. Ez japoretxaten, gauza esango izuet, kafea prestatzera noa eta jarraitu mentzuek, Julen prestatu guit. Bueno, entzule izango diogu, urrengo minutuetan gure ahotsak ez direla entzungo, ze daukagun kafe makina berriak. Ateratzen duen zarata da, ametraiadora baten modukoa, eta orduan ez panonika, ez ere entzungo, kafe makina baizik. A ber, exageratu gutxeak zarete. Bai, nere DJ gaitasunei buruz ari zaretenean, eta baita kafe makina horren zaratari buruz ari zaretenean. Ez, jarraituko dugu, entzulea konturatzen den kafe makinez. Bueno, barkai ezadan berorrek, 1754 urtera goaz Rothschild imperioaren hasierara. Orain sartu behar duen abesti hau? Ez. Jarraitu bertzen hasierakoakin. Baina, hasierakoa bukatu eginda. Ez detuzte. Barkatu, hasierakoa bukatu eginda. Eta automatikoki hasi da bigarrena, nik ez dute zer egin. Ez. Borrokarako gogoa daukat, teia biderekin. Let's fight, teia bide! Nik energia gutxi borrokarako, baina, bueno. 1754, Frankfurt, eta kokatu ergea, konkretuki, geto juduan. Frankfurteko geto juduan. Ostras, bai, ematen du kazuelak ero ideala armario batetik, Baina hori ez da kafe makina izan, Julen eta Imanol izan dira kafe bila. Bale, jode. Bueno, hori, geto judutarra, 1754, nola zen? Nathan Meyer Rothschild jaiotzen da bertan, eta 13 urterekin hasten da Frankfurteko, Hannoverreko bankuarekin lanean, 13 urtekin. Eta egiten du bertako aristokraziaren, osea, Imperio Austrohungaroaren aristokraziaren eta bankuaren arteko tartekari lanak egiten edo nola da, intermediario lanak egiten. Bitartekaritza lanak. Eta bitartekaritza lana horietan komisio txikiak irabazten hasten da. Poliki-poliki urteak beteala eta negozioan jakintasuna irabaziala, hasten da, antikoa jazko txamponekin, txampon erromatarrak eta horrelakoekin negozioak egiten. Eta halako batean ezkontzen da, 1760 urtean ezkontzen da, eta, 1764ean bere negozioa hasten du, hori lehen da bizi, bere negozioa hasten du, antikoaiak saltu eta erosten dituena, eta baita ere, estatuaren bonoak saltzen dituela, Oseia, pixkat, kapitalismo hasiera hortan. Eta boteretik gertu. Hori da, ze kontaktu handiak ditu Hannoverren lan egin ondoren, eta
geroz eta aberatsagoa da, geroz eta posizio garrantzitsuagoa dauka, bai Frankfurten eta orokorrean Imperio Austro-Hungaroan, eta ezkondu ondoren, 1770an, 19 seme-alaba izateitu. 19 seme-alaba, baina eriotza tasa dela eta, jaio berrien eriotza tasa dela eta, 10 bizirauten dute. Ez da gutxi. 10 horietatik... Estadistikoki erdia ez dago oso ondo, hori da. baina 10 desente umedia, bai. Hori da, bai, nahikoa. Bi realitateak hola parez pare dauzkagu. Hori da, bai. Maten du emakume horrek fotokopia gailu bat, baina bueno, ez da zer pasatzen. 10 hauetatik dira 5 seme eta 5 alaba. Deskonzentratzen du pila bat. Deskonzentratzen du pila bat. Entzuleak ez du ezer entzun. Bai, baina nik bai. Deskonzentratu itena, baina bueno. Esan bezala, Nathaniel Meyernek ditu 5 seme eta 5 alaba. Honezkero ja posizio handia dauka, banku bat, praktikamente banku bat organizatu du bere etxean, eta berak erabakitzen duena da bere 5 semeak Europatik esportatzea. Orduan, lehenengoa geratzen da Frankfurten. Ondorengoa Austriara doa. 3. Londresera doa, bestea Parisera, eta azkena Napolesera, uste dut. Uste dut hori dela ordena. Azia sakabanatzen. Hori da. Eta orduan Rothschild abizena, Europako potentzia guztietan finkatzen da, eta imperioa hazi egiten da. Eta bilakatzen dira, 19. mendeko familia garrantzitsuena, edo garrantzitsuenetakoa. Izan zian aristokrata, Europako aristokrata guztien bankeroak. Oraindik ere badira, Ja estan venidos abajo, baina bai. Maldanbera dabiltza. Bueno, ja, bigarren mundu garran ondoren ja, paradigma asko aldatu zala, baina bai, kontua hori bankero juduak, Europa guztian sakabanatuta, eta gu zentratu bergea Londresen. Londresera iristen dan Rothschildak imperioa azten du izugarri, eta gatazka napoleonikoetan parte hartu ondoren, bere aberastasuna oraindik gehiago areagotzen da, eta uste dut munduko pertsona aberatsena bilakatu zela. Lehenengo baroia izendatzen dute, eta 4 baroi generazio daude. Eta 19. mendean, jardun bankarioaz gain, Europa, Amerika, Afrika, eta mundu osoko industrian parte hartzen du Rothschild familiak. Kontuan euki, zuk Frantziarekin, zu Londresen zaude, eta Frantziarekin negozioak egin nahi dituzu. Frantziako banku handienaren jabea zura nahia da. Hor dauden trapitxeoak eta bono salmentak eta espekulazioa eta hori guztia, familia boteretsuena bilakatutzen, gerrak finantziatu zituzten eta kontua da... Israelgo estatua finantziatu zuten handik urte hori izan bernon. 1916an, Ingalaterrak eta Frantziak sekretuan adosten dute, Imperio Otomanoaren lurraldeak sakabanatuko dituztela gerra irabazten baldin badute, eta 1917an oraindik gerra bukatu gabe, Balfour lehen ministroak eskutitz bat bidaltzen dio baroi Rothschildari, dela Lionel Rothschild, esanez, erreginaren onespena dutela Palestinan dauden lurraldeetan asentamendu juduak egiteko eta judu britaniarrak araramateko. Esan behar da, Rothschild hau, 1917an, zela britaniarren juduen nagusi morala edo lider moral bat. Eta beraz, Rothschild familiak Palestinan terrenoak erosten hasi zan, baina ez 1917an, lehenago ere bai, bazituzten ja zenbait terreno erosita, eta horrela zizian migrazio olatu horiek eta asentamendu israeldarrak, Rothschild familiak finantziatuta, hau izan zen gure protagonistaren osaba. Hau da, gure protagonistaren osaba. Izan ere, Panonika Rothschild jaiotzen da 1913an. 1913an. Orduan zegertatzen da, lehenengo mundu gerra irabazi aurretik ja terren hori salduta zegoela. Eta 1922ako ja, ez dakiz eman 1000 judutartzen den ja Palestinan asentatuta, kolonizazio fase hortan, ez?
eta sortzen da lehendabiziko, pues ez dakit, balako asoziazio paramilitarra gaur egungo ejerzito israeldarra dena. Rothschild familiak finantziatu. Txako, modukoak Rothschildarrak. Next stop is Harlem. Orduan, nor da Nika? Nor da Panonika? Pues Panonika da, pues hori, esan diztu edan gizon honen iloba, eta jaiotzen da mundu baten, non guztiz isolatuta daon gizartetik, bere anai arrebekin bizi da, mansiotik mansiora doa, eta nodrizek azten dute, tutoreak ditu, egunero berdin jazten da, ez dauka harremanik jendearekin, bere jardinean emuak, zebrak, rinozeronteak daude, eta, digamos, jasotzen duela eziketa bat, non guztiz inutilean, osea, daki idazten, dakizkein bat hizkuntza, baina bere bizitza da, la sozialite, hori, aristokrazia britaniarraren parte, eta, osea, kontekstuan jarri zazue, osea, bere txikia zanean, magia trukoak iten zizkion Albert Einsteinek. Osa, olako garrantzitsua zen bere familia, eta orain Bridgerton momentua, cuando la presentaron en sociedad, eskezak nola esaten dan hau euskeraz, osa, gizartean aurkeztu zutenean, txuriz jantzi eta erregearen aurrean kasu hontan, eta bar, Churchillek aurkeztu zuen. Bai, horrela. Eta gauza atastu zaidan esatea, 1700 da pikuko, pues hori, lehenengo Rothschild honek, hiltzenean, utzi zituen 5 puntu oso argi, bere testamentuan, lehenengoa zena Rothschildarrak, behaien artean ezkonduko dira, lengusu eta lengusinen artean, gizonek bakarrik manejatuko dute imperioa. Sorpresa. Eta hau 3. puntua nahiko kuriosoa, ez dala onartuko auditoria juridikorik, eta ez dala inoiz egingo ondasunen deklarazio publikorik. Gardentasunik ez. Gardentasunera batekoa. Bai. Eta orduan, kontekstu hontan, hori, zu jaiotzera, gainera da, azkeneko neskatxoa, gaztetxoena, politena, ez dauka ezer egiteko bizitza hontan emakumea izateaz gain, eta, ja, behingoz, Parisera joaten danean, ja, 17 urterekin, eta ja, gizartean aurkeztua, eskontzen dute, Austriar batekin dela, Jules de Koenigswarter. Ederra bizena. Bai da. Hau gertatzen da, 1935. Nezkero ja baditu 20 piku urte, baina, ja, gara jortentarako bazen emakume bat, ezaguna zena, bere eszentrizidadengatik, bere soinekoengatik, arauak ez errespetatzeagatik, zeia beti berandu iristen zan, edo topatzen zuten ezakin horekin, beti eskandalutik eskandalura, ez? Hola revistan atako zan hauetako bat, ez? Nola da, Victoria Federica moduko bat. Aha. Eta behingoz ezkontzen da, baina, klaro, 1935, ze pasatzen munduan, gara joietan? 1935? Bigarren mundu gerra aste hartzela, ez? Hori da. Hitler ja iritsi da Alemanien boterea hartzera, eta esan dizuedan bezala, bazeuden hainbat Rothschild adar, Austriako adarra pikuta juntzan. Baina pikutara, kontzentrazio kanpotara bidali zituzten, eta bar. Eta orduan, ze pasatzen da nikarekin bigarren mundu gerran. Jules bere senarra bidaltzen dute Afrikara, eta esaten du, bani ere bai. Orduan dakagu, emakume bat aristokrata ezakina ezer egiten bere kabuz, ezaki ez da bere bazkaria prestatzen, juten da bigarren mundu gerrara, piloto bezala, lokutore bezala, eta dekodifikatzaile bezala. Harrapatzen du malaria, eukitzen du autoistripu bat, hori dana lehenengo gunetan, Eta ia hiltzorian egon da gero, ezakigu nola sendatu egiten da, bere seme-alabak bidaltzen ditu Amerikara sekretuan, eta pasatzen du bigarren mundu gerran, Frantziako ejerzito libreari zerbitzua eginez, eta behingoz, lehenengo aldiz, errealizatua sentitzen. Ze ordura arte, bere hitzetan esan da,
urrezko kaiola baten sartuta sentitzezan. Eta bueno, bigarren mundu gerran ondoren, gertatzen zaiguna da, emakumeak izan zen lehenengo aldia emakumeak industriara sartu ziala, ze beharrezkoa zan, hori nola, gizonak zeuden gerran emakumeek industria mantentzea, bera industrian ez, baina lehenengo aldiz zerbait egiten zegoen, proposito bat zeukan, bigarren mundu gerra bukatzeakoan bere senarra eta bera kondekoratzen dituzte, Frantzian, eta bere senarra, nola esaten da, diplomatiko izendatzen dute. 4 urteren buruan, 45-etik 49-ra, Egipton, Oslon, Londresen eta Mexikon egiten dute lan. Egiten du berak lan. Eta bera berriro bilakatu da mujer florero bat. Ez dauka ezer egiteko, afarietara joatea baino, bileretan ez dago, bere seme-alabak erditzen dituz, ez ditu ez da berak azten, daude nodrizak, daude tutoreak, bera ez duten bezala, vamos. Ez du ezer egiten. Eta zer pasatzen da, 1940, ez dakizen batean, tarte hortan, entzuten dula Black, Brown and Beige, dela Duke Ellingtonen sinfonia bat. Eta esaten du, musika hau neretza da, hau da nerea, hau nik entzun berdet, hau nork egiten duen ezagutu behar dut, edo nola egiten duten ezagutu behar dut. Eta New Yorkera juten da. New Yorken dagoela, bere familia Mexikon dago bizitzen momentu hortan, entzuten du hau, Carnegie Hallen, ezagutzen ditu, hainbat musikari, eta bar, eta bere lagun Teddy Wilson jazz pianista izan zala bere anaiaren pianoko irakaslea. Pentsa, imaginatu, pentsa ze jende dan, munduko pianista honenetako bat zure anaiaren irakaslea da, ze papai, holako simple. Teddy Wilson bere lagun oso ona zenak, ematen dio disko bat. Ematen dio Round Midnight. Hori, entzun ezagun. Entzunzun egunian, aireportura ateratzeko momentuan zeuen, bere hotelean, eta 20 aldiz entzunzun, abestia jarraian, hegazkina galduzun. Ondo? Eta etzan inoiz itzuli Mexikora. Eta Nueva Yorken gatu zen, bere hilarte. Beretzat hau izan zen dei moduko bat, deia, dei divino bat, eta bere propositoa bilakatu zen, hau konposatu zuen gizona ezagutzea, gizona hau laguntzea, eta hau da 1959, bibopa ari da gertatzen Nueva Yorken, eta musikari pila bat daude, bertan pilpilean, gaur egun, dakit, idoloak dianak, ez? Eta kontuan euki, errepasatu dezagun, nahi gera hitz egiten aristokrazian hazi den emakume batetaz, ezkondu behartzen bezala, bere 5 seme-alabak euki dituena, euki behar zituen bezala, bizitza erresa zeukana, ze diplomatiko baten emaztea zan, izugarria beratxa bera eta bere familia, eta gana atzean uzten du, disko bat entzun durako. Hola esatezu, ke pasada. Ze pasada, ze romantikoa dana, edo ze apasionatua dana. Baina, baita ere, pentsaraztera eramaten du, zelako hutsa zegoen emakume honen bizitza. Ze realizazio falta zeukan.
batez ere dastatu zuenean pixka bat, ez, bigarren mundu gerran zehar zerbaitetarako gai izala. Eta hori, uzten ditu bere 5 seme-alabak atzean. Begiratuko dut hemen noiz jaiozan azkenekoa, pixkat adina, bai, bere azkeneko semea jaiozen 1950, pues bueno. Oso txikia zen bat. Bai, 59an abandonatuzun bere familia, agian ordun zegoen eta erdituzun eta bidalizun Londresera, osea. Eske, osea, beste eta gainontzeko kekiko zituzten 10 urte edo. Ez zeukaten adin gehiago. Ba, bueno, entzun duguna, da Round Midnight, dela Thelonious Monkena. Thelonious Monk da oso pianista kuriosoa. Oso kuriosoa. Da oso zaila kategorizatzen, osea, bibopekoa da, noski, ezaguna bere bitxikeriengatik, ez diala bitxikeriak, da, eskizofrenia. Osea, nik ja nahi diot hasieratik kendu kutsu erromantiko hori, eta kutsu estentriko hori, ez pertsona eskizofrenikoa zen. Osea, oso kontrol gutxi zeukan bere buruarengan. Eta bueno, Miles Davis, Dizzy Gillespie, Charlie Parker, Mark Roach, hau edanak daude Nueva Yorken, eta Panonika gizon honen atzetik zegoen. Ze pasatzen da gizon hau kartzelan zegoela. Ze, eskizofrenikoa izateaz gain, drogadiktoare bazen. Bueno, garai hartako jazzista gehienak bezala. Eta, bueno, Thelonious Monk jaiozan 1917an, Panonika baino 4 urte gazteagoa da. Orain igualan kasartzen dute, ze buru zain naiz, baina uste dela Ipar Karolinakoa, edo Georgiakoa, bietako bat. Ez nago oso ziur, orain zalantza dukat. Baina kontua da bere... Ipar Karolina. Vale, Karolina del Norte hori da. Kontua da bere aitona monak esklabuak ziala. Bere gurasoak izan zian lehenengo generazioa liberatzen, Nueva Yorkera joan zen. Bere ama Nueva Yorkera joan zen, bere aitak jada bazeukalako eskizofrenia, eta jasangaitza zelako, aitatxorekin bizitzea. Eta autodidakta izan zen piano ikasketetan, eta de hecho, nik uste dela pianista ezagun txarrena. Benetan, txundituta entzun dezakete, eta gauza batzutarako gustatzen zait, baina teknikoki ez da pianista ona, inundik inora, ikusten dezu, eta ezakit ez da nola jotzen duen horrela, baina bai, autodidakta da, klaseak jasoko zitun, baina geroago, ez pianokoak ez desde luego, bere kabuz ikasizun. Eta bueno, bazegoen pilpilean bibopeko mundu hontan, baina hori kartzela zigorra dela eta Panonikak etzun topatu. 4 urte zegontzan bere atzetik eta etzun topatu. Eta bueno, erabakizun Londresera bueltatzea. Baina bueno, hortaz gain, baitare esan behar da, Monk bere delirio horietan pentsatzen zula etziola inork ulertzen. Eta baitare pentsatzen zuen mundu guztiak bere piezak lapurtzen zizkiola. Adibidez Charlie Parkerrek, Miles Davisek, zeberaiek datoz nire aholku bila, eta gero nire melodiak aurkezten dituzte klubetan, eta diak klub horiek ez diren naizena, ez da ni sartu, eta nire musika jotzen daude, eta beraz autoretzan ere da. Bazeukan delirio puntu bat, bezatak eta arrazoi aukiko duzun melodiaiek bereak izango tezian edo ez. Miles Davis una da melodiak lapurtzeagatik, precisamente, baina bazeukan puntu hori de nina izan diena, eta ez nau inorku lertzen. Eta bueno, gaurko hemen utzi nahi dut, ze gero ja mamipila bat ator 50ko hamarkadan, eta ez dut gehiago aurreratu nahi, ze ja nahiko txapa eman dizuet, baina ikus dezatzuen ze bi mundu dauden talka egitear, Panonikaren aristokrazia mundua eta jazeko musikari drogadikto beltz eskizofreniko baten kartzeleratu baten bizitza talka egitear daude, eta hori ja urrengo asterako utziko dituet. Nik baliatuko dut momentuan musikaldetik galdera parate egiteko Maialeni. Biboparekin badago uste orokortu bat, bibopak dauzkan nota asko eta oso azkarrak. Bai. Baina badago biboparen aro bat edo garai bat, nun hori ezten hain nabarmena edo hain... Nik Thelonious Monken zuten, ez dut nabaritzen bibopeko beste momentu batzutan sentitzen dudan
ez dakit, jasangaitza gerta daitekeen nota jario etengabeko hori, ez? Bai, ze Thelonious Monk agian ez da besteak bezain virtuosoa, baina kontua Thelonious Monk bebop musikaria izan zela, baina aurrerago, batez ere 50 hamarkadatik aurrera, jazz modernoagoa egiten duela. Eta batez ere harmonian nabaritzen da. Melodiak bai dira melodia boperoak, baina gero baita ere uki berda kontuan, osea, zuk Thelonious Monk analizatuz gero, funtzionatzen du asko zelula bidez. Eta zelula horiek errepikatzearen bidez. Eta errepikatze horrek baduka obsesioarekin puntutxo bat. Eta egia da ez dala Charlie Parker edo John Coltrane bezain virtuosoa, inondik inora, baita ere saxofonista dira. Eta beste pianistekin konparatuz gero ere ez da pianista garbiena, ez da pianista virtuosoena. Eta horregatik ematen du sentsazioa nota gutxiago daudela. Zer pasatzen da? Dauden nota horiek diala beste batzuk. Osea, aldatzen dena da harmonia. Akorde normalean Thelonious Monken abestietan akorde gutxiago daude, baina akorde konplexuagoak dira. Orduan egiten dian esaldiak ere konplexuagoak dira. Ordea, bere tema bat entzunez gero, eta saxofonista bat entzunez gero, bere tema baten improvisatzen, lenguaje bibopa, osea, hizkuntza bibopa dauka berdin, beste dozen gai bezala, baina berak pianista bezala ez du estilo hori eramaten ez. Ados. Eta beste galdera bat, Round Midnight horrek sortu didana, enintzen nik konturatuta, hainoikoa da gara hortako jazean pianoak hain desafinatuta egotea? Hombre, baietz. Bai da. Eta batez ere kontuan okitan nola jotzezun. Txikitzo egiten zituen. Osa, matezio lehetxe batzuk pianoai, osa, ez da... Osa, nahi horrek iteitzik, eske zen da ikusi, osa, nahi hau etentzun, baina, bai, Round Midnighten originala, grabazio originalean neri eratentzua ditzen dizelako desafinatuta dagoen orgorrean guztia. Osea, haizeak baien artean, haizeak pianoarekin. Pianoain desafinatuta dagoenean, haizeak bere artean afinatuta egotea ere ez da erresa. Hori da, bai. Eta orduan, pues bueno, ez dakitan, pues ez dakit, grabazio prekario bat, olako zerbait. Miles Davisek badauka, uste dela John Coltraneekin, badauka Round Midnighten grabaketa, nire iritziz finagoa, baina hori, nahi nizuen originala jarri, osea, Thelonious Monkena da. Thelonious Monkena adibidez, gomendatzen dizuet asko bakarka daukan diska, bera bakarrik pianoan. Egia esan, hor baina baritzen da pianista ona dela. Pianista ona, osea, pianista zikina, baina pianista ona. Teknika honik gabeko pianista ona. Bai, eta bueno, nik uste hor dakala xarma, eta hor dakala bere, ez dakit, aura bitxi hori jendea txundituta uzten zuna, ze ikusten zen un trantze baten sartzetzala gizona. Askotan disketan entzun egite zaio, abesten edo hitz egiten, zeske dago alokiz jarret, dago oso sartuta. Baina, benetan, osea, ez da romantizatzea aldera, pertsona hau gaixorik zeon. Osea, baina, argitzearen, Keith Jarrett bai da teknikoki pianista hon bat, ez da? Keith Jarrett da mundundako pianista onena, inkluso bain ez dula jotzen. Ja, gizajo. Baina bai. Baina hori, Thelonious Monk, benetan, bitxia da, ez da nire pianista guztokoena, inondik inora. Baina bitxia da, oso, eta merezi du entzunaldi bat. Eta bi ere bai. Ba, Straight No Chaser honekin egingo ditugu Thelonious Monken laguntza zurrengo minutuak, Maialen Teiabide agurtu eta datorren astean jarraituko dugu Panonikaren bizitza ekstrambotiko, xelebre eta kuriosanetan. Ez dakizu ezer datorren aurretik, Badator. Ez dakizu ezer datorren aurretik. Badakiu datorrela, 20. mendeko 2. erdia gutxuera, beraz? Hor murgiltzen garela, hortik aurrerakoak. Benetan, ez dezute imaginatzen. Datorren aste artean entzun beharko ditu entzuleak. Eskerrik asko, Maialen. Aio.
Naiz irratian, bigarren kafea. Urte berrion! Bihar urte berri bat abiatuko dute Txinan, beraz gaur festa eguna da, eta badakizueku beti festaren alde. Badakizu zein dan gure plana gaurko saio bukatuta ez dago Juri? Txinara bidaiatzea? Bai, baina gertutik. Ara? Bai, gure lagun txinatarrekin bazkaltera joango gara. Ara? Bai. Beira ze ondo. Lehen urtean ere joan ginen. Bai? Gaurko egunez. Bai? Ospatu behar, gaurko egunez zehazki ez, ze aldatu egiten da urte berri txinatarraren data, baino... Hori da, urte berriarekin egia, arrazoi. Hori da, baina bai, aizu ospatzeko modukoa da, ze urte berri txinatarra parekorik gabeko jaialdia da. Teknikoki astebete irauten du, ilargiaren egutegiak zehazten du, beti urtarriaren amaieran eta otsaiaren erdialdearen artean, baina askorentzat, Txunye, udaberriaren jaia, 40 eguneko ospakizuna da. Horrek dakarren bidaia munduko urteko giza migrazio handiena bezala deskribatu izan da. Txinak 1.400 milioi biztanle ditu, munduko populazioaren 18,4 gutxi gara bera, baina norro dara makontua nik ez. Eta urtero 1.000 milioiko joan etorriak egiten dituzte herrialde osoan, beren jatorrizko hirietara itzultzeko. Guk hemen gako batzuk eman edizkizuegu festa ulertzeko, ze badaude Euskal Herrian txinatarrak. Bai, beneski. Uste dut, 7.000 inguru direla, Eustaten datuen arabera, eta bueno, agian egun hauetan ikusten duzu kalea oi baino gorriago edo ospakizunak entzuten dituzu, eta bueno, bazaltzeko, pixka hemen gako batzuk. Dago, ilargi egutegi bat. Eta ez eguzki egutegi bat, mendebaldean erabiltzen dugun juliar egutegia bezala. Txinatar urte berriak dataz aldatzen du, lehen esan dugun bezala, eta orduan 2025 kultura txinatarraren 4.700 eta 23 urtea izango da. Eta Txunye urtarriaren 29an ospatuko dute, hau da, bihar. Aurten, sugearen urtea da. Bihartik aurrera, sugearen urtea izango da. Txinako zodiakoak 12 dauzka, 12 ikur, aldizkarietako horoskopoak baino askoz seriogoa hartzen direnak, hau Capricornio edo Geminis edo horiek bezala. Hau da, seriogoa. Adibidez, dragoia, jende askok nahi du, dragoiaren urtean jaio. Dragoiak dira autoritarioak, indartsuak, oparoak. Bikotek nahiago dute, bereien aurrak, dragoiaren urtean jaio, erensugaren urteetan jaiotzea. Eta gero, hala ere, ez bazara jaiotzen urte horietan, esaten dute zenbat zeinu beste batzokin ondo egokitzen direla. Orduan txakurrak, adibidez, zintzoak, leialak eta independenteak dira. Eta untxiak, zentzudunak, apalak, beroak, eta horiek bikote hona egiten dute. Orduan, zure jaiotze urteak zehazten du zure ikurra, ilargiaren eguteriaren arabera. Beraz, adibidez, 1900 eta 88ko otsaiaren 17tik, 89ko otsaiaren 5 bitartean jaio bazinen, bazea erensugea. Orduan, sorte hona daukazu, ze jendeak nahi du erensugea izan. Beraz, eskolan klasean, ia guztiak zeinu berreinekoak izango dira? Urtarrian jaiotakoak ez. Urtarri hasieran jaiotakoak ez. Ja, ez dakit Txinan urtez, noiz hartzen duten aintzat zure jaiotze urtea, edo... Gehientsuenak edo, gehienez, bi zeinu egongo dira gehienez. Gero horrokoran esaten dute, gaina urtea ez, 84an jaio bazara, txakurraren urtean jaio zara, ni txakurraren urtean jaio nintzen, eta uste dut horregatik gustatzen zaizkidala inbeste txakurrak. Guazen gauza gehiagorekin, horrela kontuan hartzeko beste gauza batzuekin. Txinako kultura tradizionalean eta garaikidean, zer inoa? Begiratzeko beharra sentitu dut. Zaren zu? Iriaren urteo. Esaten nuen, bagizu esaten dugula Julen oso virgo dela? Bai, ni oso iri. Oso idizea, bai. Eta Julen zer animali da? Julen 86koa da, ez da? Bai. Zuk baduzu horrela susmoren bat, ze izan zaitezken? Ez? Tigrea. Ora. Aleiko tigrea.
Tigrea zara, Bai, Eta oso tigre, Julen. Ez da oso tigre, ez da oso tigre. Arte txakurra gehiago. Eta izu, Julen, Amerika guztien nola ibili nahi zen txakurrei bitu ordeituta. Kaso itxezuen? Hombre, sani zuen hori estadistikoki frogatuta dagoen zerbait dela. Bueno, utzi Amerika eta guazen Txinarekin, guazen jarraitzea. Bale, joni ibia. Vale. Ez gara gorriz jantzi. Sekuloko akatsa. Gaur, gorriz jantzita, etorri barginen lanera, gorria koparotasuna eta zoriontasuna irudikatzen dituelako. Daukate zer gorri ez. Zortearen koloretzat hartzen da, eta jendeak ospakizun gisa, eramaten du, kolore gorriko arropa, urte berria zortearekin hasteko eta energia txarrak uxatzeko. Jertxeak, galtza, bufanda, galtzerdiak, txanoak, dena balio du. Eta, zodiakoaren zure urtea bada, besteak baino gorriago eraman behar duzu zorte txarretik babesteko. Hau da, imaginatu, sugearen urtean jaio bazinen, nolaren sugearen urtean sartzera goazen, zu gorriz beste inor baino gehiago. Ze, 12 urtez baino aldatzen dira urteak, orduan, sugearen urtean jaiotakoak orain gaur jantzi behar dira gorriz, goiti bera. Behar delako gorriak izango dira. Energia gehiago behar duzulako. Eta orduan, gorriarekin lotuta banatzen dira hongbaoak. Direla gutunazal gorriak. Eta da, txinatar urte berriko funtsezko elementua. Zer dago gutunazal horietan? Diruba. Ara. Dirua, txintxin, diruaren hotxa. Helduek gaztei ematen diete, hongbaoa, berez, ez? Bazure aitonamonak, bazuri emango dizu, hongbaoa, baina gaztek soldata oso ona irabazten badute, ikusten dute begionez, urteko sasoi honetan zuk, ez? Soldata ona balin baduzu, zuk ematea hongbaoa aitonamonei. Berez da, helduetik gazteetara, baina gero bali badukaz hor soldata, begirune pixka batengatik, lasai, orain nik emango dizutzuri. Ezkonduta bazaude, hori bai, beti banatu behar duzu honbaoa. Eta ezkongabe bazaude, jaso egiten duzu honbaoa. Orduan hemen... Ezkontzea negozio txarra. Negozio txarra ezkontzea. Hemen dena kobratzeko. Dena kobratuko genuke honbaoa, beraz? Bueno. Oso pozik gaizu, politia da, hori jakitea. Gauza desango izute. Oso lan talde solteroia gara, Ezkonduta ez gaudelako? Bai. Bueno, baino, bikotea badaudego. Bai, hori bai, solteroia baino ezkon gabea edo. Hori da. Orduan bere, esango diogu, bikotekida dutenek, hongbaoa emateko. Esango nuke bigarren kafeko eguneko ezkondu gabe gaudela. Bai. Zenbait gorostiaga pozok emaztea eta semea badu, baina aposte ingo nuke. Ez dela ezkonduta. Guk kobratzeko, diruzaleak. Egia da, bale, orduan guk nahi du hongbaoa eta listo. Bale, orduan ezka ezkonduko hongbaoa kobratzeko. Baina, gauza gehiago kontatuko dizkizuet. Urte berri txinatarra pasatzeko norbaiten etxera gonbidatzen bazaituzte, eta seme alabak dituela, balin badakizu, ezik eta honekoa da edo ondo ikusten da honbago batean diru pixka bat jartzea. Hau da, Maigorostiagak badu seme bat. Urte berri txinatarra pasatzera, joaten balin bagara Maigorostiagaren etxera, nola semea daukan, honbagoa eraman behar dugu. Orduan Maigorostiagaren zan negozio bikaina da, gu gonbidatzea bere etxera. Bai. Beak ezkondu baldin badago, kobratu egingo du, Oida. eta guk bere semeari eman egin behar dugu. Negozio borobila. Kristo negozioa, bai. Bale, eta zenbat diru sartu behar da hor. Oire, erabaki egin behar da, men zalantzak. Txinako iparraldean balin bazaude, hobe zenbaki hola biribil bat. Ez? 100. Hegoaldean, balin bazaude, erabili behar dituzu, sortearen zenbakiak. 6 edo 8 duen edo zein. 60 euro, 80 euro, 600, 800, ez dakit. Baina ez oparitu inoiz, 4 multiplo bat. Zifra hori eriotzaren homonimoa delako. Amatxo maitia. Zukor diru kopuru bat sartu behar duzu, nahi duzuna, baina ez da dira izan, 4 multiplo bat. Baina, sartzen baituzu 16.000 eta bat? Jen? Claro, adibidez. Hori ondo, hautsi duzu. Baize, hori ez da... Lauaren multiplo bat. Bale, zinezuna da, 16.000 eman. Hori da. Baina adibidez iparraldean, zenbaki borobia eman behar duzu. Horren ezin duzu 16.000 eta bat eman. Eman behar duzu 15.000. Hori da. Ez delako lauaren multiplo. Baize, hogeiak ere eruke balioko. Hori da. Karo, garantzitxo da. Beste egiteko bat. Gaur, iapaindegira joan. Urte berriko gauerdia baino lehen, iapaindegiak jendez gainezka egon ohi dira Txinan. Karo, urte bateko zorte txarra eten, eta urte berrira modu honean igarotzeko. Gero,
ezin dezu garbitu ia 24 ordutan, zorte ona ezkentzeko. Baina gaur begira, gaur ospakizun eguna da, festa da, eta iapaindegietan lan egiten dute, ze jendea joaten da gaur, gauerdian gutxi ora bera, iapaindegira. Kire beharra badaukat ia txukuntzeko. Da egun hona izan daiteke gaurkoa. Baina gaurtik gaur Euskal Herrian iapaindegi baten itzordu hartzea, ez da gauza erresi izaten, Bidatu txinatarren bat, gaur agian ordutegi... Iapaindegi txinatar oso gutxi daude. Azkazalak konpontzen dituzten dendak, bai, baina... Azkazalak konpondu, zapata konpondu bezala. Bai, berdin. Zuztezu ba, azkazala, hola, izaki divinoa dela edo... Baina. Ala, Juan Baoa ekarri diate? Benetan? Opari bat ekarri diate? Opari bat ekarri dute, goiuriri hemen zuzenean. Baina, bueno, Yamila. Bai. Aizu, bueno, hau ez zegoen prestatuta, Ez zegoen prestatuta. Bueno. Baina, esan barra nizuna, bai, magrebiar ilapaindegiak badaude, marokiarrak bereziki, baino txinatarrak, bueno, hemen inguruan bintzandik ez. Claro, agian Bilbon badaude, ez dakit. Baliteke. Bai. Zulio, konta iguzue. Burusoiak? Ara? Zer egiten dute? Burusoiak zean meditatu. Ez dakit. Esan dut, ia moztearekin sorte txarraren ziklori aldatzea... Egia da. Zer egiten dute? Ez dakit. Meditazioa urte guztian zehar. Eurek, azken egunerak utzi beharren urte guztian zer egiten dituzte lanak. Akaso bai. Bai, baliteke. Bueno, kontua da, aurten badagoela beste berrikuntza bat. Aztoratu duena urte berri txinatarraren ospakizuna goiti bera. Ze aurten erre bat adimen artifiziala izango da protagonista nagusia. DeepSeek, Txinak ChatGPTren nagusitasunari aurre egiteko erabiltzen duen chatbot merkeak, munduko burtsa guztiak lertu ditu. Enteratu zarete? Entzut duzu zerbait? Bai, zerbait, bai. Eske lurrikara eragindu teknologiaren merkatuan, Txinako konpainiak kode irikian argitaratu du erre bat adimen artifizialaren arrazoiketa eredu indartsu bat. Eta horrek, inbertsio handiak egiten dituzten dirudunak eta teknologia etxe handiak izutu egin ditu. Ze Asiako herrialde erraldoitik iaren edo adimen artifizialaren sektoreko egungo liderren nagusitasuna mehatxatzen dute orain. Ze orain arte zein ziren hemen liderrak adimen artifizialean estatu batuarrak. Eta orain gertatu da, Txinak egin duela ChatGPT bat, merkea, irekia, eta orduan hankazora jarri dituzte hemen diruzale estatu batuarrak. Ze karo, eske Asiako superpotentzia honek ia berria kaleratu du, eta orduan Xi Jinping, presidenteak, aprobetxatu du gaur mezu bat eman bartzuela telebistan esateko urte berri honez, hemen Espainian erregeek eta hemen Urkulluk egiten duten bezalaxe. Pradales. Urkulluk esan dut? Bai. Oi, ama, bida Pradales, ze grazia gutxiko gizona dan, oraindik Urkullukin kateatuta nagoela. Bai. Urkulluk sekulako grazia zuelako izango da. Bai, hemen Pradalesek egiten duen bezalaxe, Xi Jinpingek, egin du telebistan agerraldia eta kontatu du, herrialdeak lortu duen aurrerapen sendoa azpimarratu duela eta aurre egin behar izan dietela egoera komplexu eta desafiatzaile guztiei. Egizu, Urkullu aipatu duzula galdetu diotela iaren gatazka honen inguruan? Urkulluri? Bai. Esa pena, ese dolor, esa tristeza, esa rabia. Horrela dago Trump eta horrela dago Urkullu. Atxeka betuta. Txinaren, iaren merkatuaren agertze bapateko honekin. Erabat atxeka betuta. Gutxentxetan ari gara, baina DeepSeek izeneko hau ez ustean agertzeak, finantza merkatuetan xokera egitaz gain, taula geopolitikoa ere astintzen du. Estatu batuen gaientasun teknologikoa eta Washingtonen esportazio kontrolen eraginkortasuna kolokan jartzen dituelako. Eizue, historia ikasterakoan, munduaren historian, deitzen zaio ez, gerra hotza, Rusia eta Estatu Batuen arteko gatazka hamarkadetako horri, gatazka ekonomiko, espionaje, eta literaturarako eta zinerako asko manduen horri, baina Txina eta Estatu Batuen artekoari, ez diote izini jarri ez? Ez dago. Idakidan ez ez? Eta, men kriston saltza dago. Txinak behar dituen Estatu Batutako merkatuak nola mugatu, Txinati datorren elektronika Groenlandiatik lortu nahi duela Trumpek, Panamako
zera kanalean txinak dituen interes mordoa nolabaite desegiteko hori erosi nahi, hor kriston saltza dago. Eta eriotzak gertatzen ariko dira. Espien pelikula gordineretan bezala, jende hiltzen ari da. Eta momentu honetan, ez zait jende hiltzen ariko den, baina bihotzeko bat edo beste agian pairatuko dute bereziki Wall Streeten burtsan lan egiten dutenek. Enbidiaren gainbera ikaragarri izan da, Enbidiak, 17%, bereien akzioak 17% jetxi dira. Eta hori da igual nabarmenena, baina Alphabet dala Googleen enpresa matriza, 3% erori da. Microsoft 2,6 erori da. Amazon 0,5 erori da. Hau da, enpresa teknologiko handi guzti hauek, eta klaro, horretarako agian burtxaz pixka bat jakin behar da, eta ez gara gu adituenak azaltzeko, baina hemen kontua da, sekulako mehatxua dela. Txina, estatu batuetako orain arte ezagutzen genituen superpotentzia enpresa erraldoi horientzat, eta jendea urduri dagoela, eta hemen dipsika agertu dela, eta badatorrela, beraz, hemen eredu aldaketa bat edo paradigma aldaketa bat. Bai, zalantzarik, Baino lehen izan zen la moneda, amazazpi urte doikun bakar bat, zeinote oroitzen dena. Iraiak 11.001, New York baino lehen izan zen la moneda, amazazpi urte doikun bakar bat, zeinote oroitzen dena. Jantzitu karetak, laun itxura eskuan eskopeta, kolonialismo, made in the USA, kesun denari. Militarrak, Bagdadeko kaletan Starbucks, Moskuko plazako rian Guantanamo's waiting. Bueno, orduan urte berrion. Urte berrion denoi, urte berrion entzuten gaituzen txinetarrei. Behintzat esan behar dugu, urte berrion esan behar diegula, eta hemen gertatu zen 2000-garren hamarkadan, 1989-tik 2000-garrenera teknologian segulako aldaketa egongo zela, eta jendea hemen beldur zen, 2000-garren urtera igartzen ginenean ordenagailu guztiek egingo zutela kataprum. Hori etzen gertatu, baina aizu, Txinan gertatzen ari dena, horren antzekoa da pixka bat, justo urte berriarekin, teknologiaren mundua goitik beraldatu da. Eta justu, munduko herrialderik aberatsenak edo boteretsuenak, hobeto esan da, presidente aldaketa paradigmatiko hau izan duen momentuan. Hori da, hauxe esan nahi Badakizuko jori, genizena. hau nola zerka azaltzen duen, zergatik den guzti hau? Zergatik den. Ze dago piztiz retrogradon. Ez. Nola da? Merkurio, egon daiteke retrogradon, baina gaina esan dugu gaur zodiokoa ez dela hori. Gaur dela txinatarra. Orduan gaur, idia, tigrea eta txakurra festara doaz. Entzuleok, festara guaz! Idia, txakurra eta zer da beste tigrea? Aleiko tigrea! Eta guardiko 12 bueltan ditugula informaziaren txanda orain hemen naiz irratian, ondoren, badakizu, egunero bezala, Iker Gurrutxagarekin izango zaretela, musika giroan eta musika doinuetan, musikarian 12 eta lordenetatik ordu batetara, informazio orain, eta gu bagoaz gure lagun txinatarrekin urte berri ospatzera, zaindu asko, aio! Garuna dute antzua, presidentes fugaces eterno presente, mientras no cambie la mente de la gente. La moneda, amazazpi urte degun bakar bat, zeinote oroitzen dena, jaiak 11.001, milioi baino lehen izan zen la moneda, amazazpi urte degun bakar bat, zeinote oroitzen dena, jaiak 11.001. Keep calm and bigarren kafea.